Eneko Goia Donostiako alkatea, egunon. Egunon bai. Entzun duzu, Espainiako Espazio Agentziaren inguruan aritu gara hitz egiten, eta Gipuzkoako hiriburua Donostia ere leku aproposa izango litzateke, ez da? Bai, dudarik gabe. Nik uste badauzkagu da nahikoa elementu horredako gauza bat ere Donostian jasotzeko. Ikusiko dugu, derengo Euskadin egon dadila lortu beharko da, eta gero bueno, borrokatuko dugu ere Donostian izan dadin. Bueno, Donostian zintzeren aldeko apustuari erabate itxasitea jarraitzen duzulako, tortxe daukago Ibaetako kampuseko polo zientifiko berria zabaltzeko asmoa, korta bi eraikina izango litzatekena, eta hemen, 80 laborategi bai, baina asko gustatzen zaigu beste zerbait da, 200 zientzialari ez da, izango bai. Liratekela bertan. Bai, hala da, osea, beste pauso bat da, aurrera, eta horrekin batera baita ere DIPC-ren haunditze danak dauzkagu ba, urrengoak, kampusean bertan, inguruan bertan. Eta horrek, bueno, oraindik gehiagora eramaten du, ez? Donostiak momentu honetan daukan izaera hori, beti esaten dut, hori askotan aipatzen ez degun datua da, baina ia 5.500 ikerdari inguru ditu Donostiak, bere dana ikerketa duten pertsonak ditu Donostiak momentu honetan, ez? Gainera gehienak emakumezkoak dira. Hori ere Donostia bada, ez? Eta Donostiak aurrera pausoak ematen jarraitzen du bide horretan. 2023ko beste albiste omatere badaukazuek, gizarte ekonomiaren hiriburu izango delako Donostia, Santiagoren lekua hartuta, eta pentsatzen dut zentzunetan ere, bueno, estrategikoki enpresa askorentzat ere erdigunean kokatzen dela Donostia. Bai, dudarik gabe. Osea, nik uste dut adibide onak dauzkagu da, Mondragon edo kooperatibak dira adibide onak, Donostian badauzkagu horietako batzuk, lurraldean gehiago hori bai, baina lurraldea ordezkatzen du hiriburuak ere bai, eta bestetik ba, gureak bezalako taldeak ere Donostian bere dana aurrera eramaten dute, eta uste dut badauzkagu da adibide onak ba, hiriburu izateko, eta gizarte ekonomia horrek duen garrantzia eta duen etorkizuna batez ere azpimarratzeko eta aldarrikatzeko. Duela minutu gutxi langabezia datuak ezagutu ditugu, ziurgabetasunaz askotan ari gara, gure hiri eta herrietan herritar askok daukaten realitatea ze azken finean, ze balorazio egiten duzu printzipioz behintzat, eta ziurgabetasun horren atarian gauden honetan enplegu datuak behintzat egonkor daudela, langabezia datuak 64 pertsonatan egin dugura. Bai, ez, eta Donostian datuak ikusten badin baditugu bereziki onak dira. Donostian daukagun langabezi tasa 1,8%-tik bera dago, nabarmen, lurraldekoa baino bajuagoa da eta erkidegokoa baino bajuagoa da, ez? Hor gero azterketa sakonagoa egin behar da. Langabezia tasa gauza bat da, baino gero ikusi beharra dagoena da lan baldintzak zeintzuk diren, kontratu motak zeintzuk diren, eta bueno, egonkortasun maila ba, nolakoa den, ez, lan merkatu horretan. Eta hor seguru aski aurkituko ditugu zuzentzeko gauza nabarmenak direnak edo beharrezko direnak, ez. Donostia esan da burua etortzen zaigulako esate baterako, bueno, turismoak geroz eta pisu handiago hartzen ari dela, ikusi besterik ez dago, pasaden Santu Guztin zubi honetan izandako itxura, zentzu horretan kezka sortzen dizu, turismoaren ondorio sortzen diren lanpostu berriek lan baldintza akaso duinegiak ez izatak edo duinagoak izan beharko luketela? Kasu batzutan nik uste dut duinagoak izan beharko lukete da, eta uste dut hor bueno, bide bat egin beharra dagoela, ez? Baina ez dauka zergaitik ez duina izan beharrik. Nik ez dut ere onartzen ba, esatea beti ba, turismoari dotutako lanbideak ba, duinak ez direnik, ez? Adibidez, ba, hotelen kasuan Gipuzkoak dauka estatu mailako hitzarmenik aurreratuena. Hori ere aipatu beharra dago. Beste ardo batzuetan ba ez dago hitzarmenik eta hor uste dut ere pausoak eman beharra dauzkagu da edo dauzkate da, ez? Eta hori dortu beharra dagoela eta turismoan lan egiten duen duten pertsonek ere lan baldintza duinak eta seguruak izan behar dituzte da. Hori ere badandu beharreko gauza da, ez? Donostia zora ere egon delako, zubi honetan, turismo datuei erreparatuta ere bai pentsatzen dut, 180-eko okupazio esaten ziguten gutxi gora bera hiriburuan, eta hau, ba, etorkizunean datozen zubi, gabonei eta begira, pentsatzen dut zuentzat ere datu honak direla. Bai, urte honetan datu honak izaten ari gara, hori egia da, azkeneko bi urte hauetan, bueno, adanola aguantatu izan dugu, nahiko ondo, egia esan beste batzuekin konparatuta, ba, Donostiak bi urte zail horiek nahiko ondo eraman ditu, eta urtengo urtea, ba, egia esan datu erreparatuta, ba, datu oso honak eskaintzen dizkigu, eta gainera urtean zehar banatuta, hau da ez bakarrik udarako denboraldi horretan, baizik eta bueno, ba, luzatu egiten den jarduera bada, eta nik uste desestazionalizazio hori ona dela oro harrez, bueno, baita ere jasangarriagoa egiten duelako etorri daitekeen bisitariko purua.
Hotelak, ostatuak aipatu ditugu, eta azken orduetan Donostiara berrira begira jarri gara, zuk zeukatzo iragarri zenuelako, datozen 24 hilabetetarako erronka eta helburu izango dela plan orokorra moldatu, eta bueno, ba, hotel berriei muga jartzea edo, hotel berri eta beste mota batzuetako azpiegiturei ere bai, zergatik ikusi duzu beharra, zein da egoera? Oreka ez dedako galdu behar, edo saiatu beharko ginateke dako oreka ez galtzen. Ez? Nik uste dut turismoak aberastasuna sortzeko gaitasun handia duela, eta gure hirian jarduera garrantzitsu bat da, hori egia da, baino turismoak ere neurririk ezpadin badauka eragozpenak sortzen ditu. Eta beraz, hori gerta ez dadin, beharrezkoa diren neurriak hartu beharra dago. Hartu izan ditugu iraganean ere, Bi aldaketa egin ditugu jadanik, plan orokorraren bi aldaketa, bat alde zarrari zegokiona, eta hori ja aurreko legealdian erabat zona saturatu izendatu genuen, eta gainontzeko ari dagokionean ere beste aldaketa garrantzitsu bat egin genuen, etxe bizitza erabilera zuen zuten eraikinak automatikoki hotelak, hotel bihurtzen saiesten zuen aldaketa izan zen hori, ez? Orain hirugarren pauso bat ere eman nahiko genuke, hau da, hotelak egin daitezkeen lursailetan ere zonan dauden kopuruen arabera mugak ezartzea, zeren, bueno, udaletxeak lizentziak ematerako orduan ez ditu ematen ondo edo gaizki iruditzen zaio dako, baizik eta legedi baten arabera, eta hori aldatu beharra dago, eta eman degun den pausua da hori, legedi hori aldatzeko, plan orokor hori aldatzeko den pausuak ematen hasiak gara, oreka hori ez galtzeko, hori da nire ustez helburu nagusia eta jarraitu behar den helburu nagusia. Pasaden asteburuan irudi desatseginek ikusi genituen oso, Donosti ezagutzen dugun ontzat oso erraz identifikatzeko gune batean, eta Donostian ibiltzen garen okondo dakigunak ohikoak ez diren irudiak. Ez dakite alakoak errepikatzeko beldurrik edo kezkarik baute daukazu? Kezka jakina baietz, nik uste bueno, irudi horiek ikusteak kezkatu egin gaitu eda ez guztiok. Horrelako portaerak gure kaldeetan ikustea ez da atsegina eta kezka sortzen dute. Eta semea dabak dauzkagun ongan, zer esanik ez, ez? Kezka sortarazten duten irudiak dira. Baina hor, segurtasunari egin beharreko, bueno, aipamenaz gain, ez? Eta segurtasuna, noski, landu beharreko gaia da, eta bai poliziak, ertzaintzak edo bai udaltzaingoak bere dana egin beharra daukate, gizarteari gogoeta egitea ere eskatu behar zaio, ez? Lenderroan horrelako portaerak dituzten pertsonei zerk eragiten dien galdetu behar diogu gure buruari. Nola da posible horrelako portaerak ikustea gure kaldeetan, ez? Zer gertatzen da hori hori posible izateko edo hori gerta dadin. Hori da, nik uste ere gogoetarako, bueno, jaso beharko genduken gauza. Eta zorionez albizio nabait ere ez dela, aste bururo errepikatzen, eta ohikoa bihurtzetik behintzat, printzipioz, urrundakoen zerbait dela. Ez, ba, egia da hori, esan nahi, gaur egungo sareek eta edozer gauza zabaltzen dute oso azkar, baina gertakari horiei dagokionean egia da ere, etze da, ez zadaketarik egon, ez atxidoketarik egon, eta ez da zauriturik egon, nahiz eta ikusten ditugun irudi horiek oso deigarriak dira, ez? Hori gertatu da, eta pensa dezagun, ez da ohiko gauza, ez da ohiko gauza, horre da, eta espero dezagun horre dako askorik ez ikustea. Beste erronka estrategiko baten inguruan galdetu nahi dizut, eta urtea maitu baino lehen muga jarri zeniona udal proiektu horri, Loiolako kuartelaren lurzorua erosi, eta bertako proiektua gauzatzeko urratsak ematen jarraitzea, urtea maierarako, bueno, gehiegi ez da falta, mintzaki dagoeneko eskuartean zehaztasunik baute daukazuen akordio hori noiz itxiliteken. Bai, mantentzen dugu urte bukaerako epe hori, uste dugu posible dela. Urte bukaera baino den, baina, behin betiko adostasun hori sinatuta izatea. Pausoak ematen ari gara, bide horretan, eta esperantza hori mantentzen dugu. Gauzak ondo dihoaz, eta konfidantza daukat, urte amaierarako, hau ja, bai itxita eukiko degula. Bueno, pendiente hortaz, orain dikia hori noiz sinatuko den edota, eta zehatzik baote daukakun ala ez. Bestalde, iriaren egoerari buruzko eztabaida izan zenuten pasaden astean, etxe bizitzak eta batez ere trafikoak hartu zuten denbora gehien, eta gu geu ere horren lekuko izan gara, nola testigantzak jaso ditugun, zenbait herritarrentzat gogaikarria izan den autoan Donostia erdigunetik ibiltzea, eta hor zure hotsa ere entzun genuen esaten, nolabait esateko, zuek hartutako erabakiak etzen ituztela behar bezala azaldu edo, trafikoaren inguruan sortuako ez beharren inguruan. Beitu, bidean etorre da, Euskadi Irratia entzuten etorren,
eta bueno, kalean galdetu eta jendeari aldaketa klimatikoari buruz galdetzen zitzaion, ez? Eta danak oso kezkatuta zeudela adierazten zuten, ez? Gero gertatzen dena da horri aurre egiteko neurriak hartzen diranean, ba hoiek askotan ez zaizkigu da gehiegi gustatzen, ez? Eta hor kontra esan bat daukagu guztiok, ez? Hiriak aldatu egin behar du. Danak, gainera hiri guztia gaude aldaketa prozesu batetan eta norabide berdintxuan edo antzekoan, eh? Eta gaur ibilgailu pribatuek, bueno, ba, mugak izan behar dituzte gure erdigunetan eta gure hirietan oro har, eta garraio publikoak, ba, geroz eta indar handiago hartu behar du, oinezkoek lehentasuna izan behar dute eta bizikleta bidez mugitzeak ere lehentasuna izan behar du. Teorian horretan danak ados egoten gera normalean, baina berriro diot, ez? Gero erabakiak hartzen diranean eta erabaki horiek ondorioak izaten dituztenean, hori ba, normalean zailagoa izaten da. Baina hobetzeko izaten den prozesua da hori. Eta hori nik ez daukat inungo zalantzarik horrela izango dela, ez? Iraganean ere nik gogoratzen ditut, Donostian izan dago eztabaida haundiak, San Martzial kadea oinezkoentzat bihurtu zanean, edo Getaria kadea oinezkoentzat bihurtu zanean, gaur inork ez du pentsatzen berriro ere atzera itzuli behar garenik eta gaur ba, San Martzial kadea edo Getaria kadea berriz ere autoentzako kadeak izan behar direnik, ez? Ba, nik uste dut hori horrela izango dela. Aldaketak etortzen joango dira, prozesu bat izango da, ez da egun batetik bestera gertatuko den gauza, baina norabidea finkatuta dago. Oposizioko ordezkariak entzun nituen batez ere hitz gogorrak erabiltzen trafikoaren egoeran inguruan, edo zenbateraino uste duzu eztabaida horiek egun baldintzatuta daudela hauteskunde urtea izanik? Oso, erabat, nik uste hori horrela dela erabat. Nabaritzen da, hauteskunde batzuetara hurbiltzen ari gare da, eta horrelako gauzak, ba, geroz eta gehiago erabiltzen dira, hauteskunde giroko eztabaida horiek ba, pixka bat alimentatzeko, ez? Militanten babes zabala jaso duzu, Donostiako alkategea izateko, Euskal Herri Jeltzalearen aldetik. Zekin nolako prozesua aurre ikusten duzun, ze oraindik falta zaigu, baina badirudi datorren astean izango direla, hizketa gai dauzkagulako iaia ertz guztietan. Bueno, oraindik pixka bat falta zaigu, Osea, gure prozesuak konplexu xamarrak izaten dira, bi buelta izaten dituzte, eta orain arte egindakoa lehenengo buelta izan da, hautagai bakarra izendatu dute, alkatetzarako, eta hilaren bukaeran egingo da bigarren buelta hori, eta hor, ja, aukeratua izango naiz ustez, ez? Ada dirudi behintzat. Nik beti errespetatu izan ditut prozesu horiek, uste dudalako errespetatu egin behar direla, alderdikideek daukate hitza eta erabakia, eta, bueno, bukatzen danean, ba erabaki hori errespetatu eta aurrera egingo dugu. Eta leian edo, zuretzat aurpegi ezagun batzuk direnak ere izango dituzu, Juan Carlos Izagirre edo Marisol Garmendia besteak beste, Marisol Garmendiaren kasuan izan da, primarioen kasuan, bueno, ez da bai da lehen lerroan izan duguna, zekin nolako aurkariak ikusten dituzun prozesu horretarako. Bueno, nik uste dut mailako aurkariak direla, ez? Bakoitzak bere ordezkaritza dauka, bere, bueno, gizartearen ordezkaritza parte handi bat. Donostia beti izan da gainera oso hiri plurala, sekuda santan ez da Donostiak udaletxean gehiengo absoluturik egon, alderdi bakar batek izan dako gehiengo absoluturik, eta kompozizioa beti oso plurala izan da, ez da, bueno, pensatzen dut leia interesgarria izango dela, espero dudana da, leia hori ideietan, proiektuetan eta oinarritutako leia izatea. Ez beste gauza batzuetan, baizik eta bueno, bakoitzak daukan proiektu edo egitasmoaren arabera eztabaidatu ahal izatea. Hori pentsatzen dut gehiengo absolutuaren hautagai guztien ametsa izango dela Donostiako udaletxean. Ez dut uste. Ez? Ez dut uste. Osea, nik uste gehiengo absolutuak arrisku handiak dauzkala ere. Ba, ez dakit, gehiegi da saitzekoa edo gehiegikeriak egiteko arrisku ere sortzen duela. Ez izateak, bueno, ba, esfortzu gehiago eskatzen du, ez? Baina baita ere aberatsagoa da, ezberdinen arteko adostasunak lortzea eta ezberdinen artean gobernu bat osatzea. Printzipioz behintzat, soziometroak gainditutako nota eman dizu, herritarren ahotsak jasota, hori ere pentsatzen dut, ezta? Horrelako prozesu bat abiatzeko hilabete batzuk falta direnean ere eskuzabalik hartzen den batua dela.
Bo, ni inkestekin nahiko esteptikoa izaten. Bai. Bai, kontuz, barkatuko diate soziologoek, baina nik beti adako reserva nahiko handiak izaten ditut. Niretzako benetako nota hauteskunde gurean hiritarre jartzen dutena da. Eta horretarako, zenbatu dizkien guzu, erronka batzuk badauzkazuela oraindik aurretik, legegintza bukatu aurretik. Zorte hon, prozesu guztian, eneko goia Donostiako alkatea, mila esker gure gire izateagatik. Eskerrik asko zuei.